Mikel Biregai, Atxatxarik gabetan, Guazintzia, Oiztarra. Gogoratu eta errepikatu berriz ere, gaur Florentino Ibarra bakoitzari eskeitzen zaion omenaldia, hemen daude bere senideak. Errepikatu ere bai, Florentino Gaxo Alkartekin zituen lotura eskuak. Eta gogoratu ere bai, hor herriko ostatu inguruan, badagoela Lasoari buruzko argazki erakuseta bat, eta eskuragileak, artisauak ere bai hor daudela herriko ostatuaren ondoan. Bi arren daude, orain jokatuko da lehenbiziko arraia gorria, esaten dugu, Txatxariak adieraziko du non dagoen arraia, ni arrai kantatu.